Ba, gu Geroa ikastolan gaude, Getxoko Geroa ikastolan gaude, eta honen izenak badu bere historia. Hau izan zen antzineko gurasoen kooperatiba zen ikastola txikia, beste handia zen beste baten menpe zegoena, eta bueno, era autonomoa ibiltzen hasi zanean, gurasoei irutu zitzaien Geroa izen egokia zela azaltzeko, azkenean hau izango zala euren seme-alaben Geroari begira, bueno, pues, euren Geroa hobetzeko aukera. Proiektu desberdinetan gaude sartuta, bat dirudi lio zalea garela, eta arrastasun handia sartzen garela saltetan, naiz eta gero pentsa urrengoan ikasi beharko dugu ezetz esaten. Ez izango nuke ikastola hau txikia bada ere oso aktiboa dela, orduan urteetan, eskarmeto, nik izango nuke kultura bat sortu dugula proiektu desberdinetan aritzeko, eta momentu honetan besteak beste, nik uste dut momentu honetan indar gehiena daukagola ipinita, irakurmena plana hasi garela urten egiten, bikaintasun erantz deialdien parte hartu egin dugu, aurreko proiektu amaitu zitzaigun proiektu berriarekin, eta proiektu berria da elkarren gandik ikasten, orduan bada, ikastolako estamendu desberni eta ikastolatik kanpo eragilearen baten batekin, ba, lanean ari garela, bueno, nagusiagoa diren ikasleen gandik txikiagoa diren ikasteko, familiekin, hau da, ohikoak ez diren dinamiketan sartuta ikasketa prozesua lagungarria diren ekimenetan sartuta. Sare hezkuntza proiektua sartu ginen igaz, nahiz eta lehendik ere ohituta egon, edo bueno, sumeagoa ziren proiektuetan lan egiten hizkuntza digitala eta hezkuntza digitalaren oinarriei ekiteko. Uste dugu ikasleen etorkizunean garrantzi handia izango duela, etorkizunean eta izango nuke gaur egunean ere. Eskolaz kanpoko proiektua beste leku batzutan liburutegia izaten da, bueno, gurean izan da teknologia berrien ezagutza. Eta horrek ate asko zabaldu dizkigu, eta batez ere erreztu digu bai ikasleentzat, bai irakasleentzat beharrezkoa ziren pausoak poliki-poliki ematen bat. Bueno, berez guk hemen ikastolan proiektuetan hasi ginean, hori eskolaz kanpoko proiektuetan hasi ginean, ikusi genuen pues, behar handia genuela, ez da, teknologia berriak integratu behar genituela gure proiektuaren barruan, ez bakarrik aurten daukagun moduan, sare hezkuntza 5. mailetan, baizik eta ikastola osoan. Eta gero gainera erabili nahi genituen teknologia berri hauek, batez ere bideoaren erabilpena, lortu ahal izateko ikasle sortzaile bat, ez? Inplika dezatela euren ikaste prozesuan, eta baita ere ez bakarrik eurek atarramendu bat atera dezaten, baizik eta ikuse zaten ere euren ekoizpenak baliagarriak zirela baita ere beste maila batzuetan. Egia esan da, ja aurrezkuntzan txoko informatikoak planteatu egiten ditugu, eta horretan eurek ere audiograbaketak egiten dituzte, eta baita ere gero merkatuan edo gure metodologiarekin lotuta dauden hainbat materiala erabili edo erabiltzeko kapazak izaten dira. Bueno, beriz, teknologia baliabide bat besterik ez da. Osea, ez da helburu bat, azken finean ikaslek erabili behar dute edo ikasi behar dute erabiltzen teknologia hori, baina beriz, helburua ez da erabil dezaten eta jakin dezaten teknologia hori erabiltzen, baizik eta jakin dezaten zeozer asmatzen eta besteoi zeozer eskaintzen, honen bitartez. Nik uste dut azken baten komunikazioa importanteena da, zer komunikatzen duzun garrantzitsua da, horren bitartez, edo informazio horren bitartez zeozer ikasi egingo dugu, zeozer partekatuko dugu, eta baita ere baloratuko dugu partekatze hori. Osea, ez dala nik niretzako, baizik eta nik denontzako. Bai, prozesu honetan, kromaren prozesuan, hain zuzen ipuinaren arloan, eurek badakite sortzen ari direla
zehozer ez irakasleak agindu egin duelako. Euren ekoizpenak bideratuta egongo dira 4 eta 5 urtekoentzako. Azken baten ipuinak sortu egiten ditugunean, egun konkreto batzuetan gero 5 eta 4-5 urtekoek ikusteko aukera edukiko dute eta jakin badakite ikasleek sortutako ipuinak direla eta ez merkatuan erosi ditugun ipuinak. Proiektu honetan hain zuzen gure abia puntoa da ipuina aukeratzea. Orduan aurten adibidez aukeratu ditugu Txominen ipuinak, batez ere ipuin hauek bideratuta izango direlako 4-5 urtekoentzako. Orduan ikaslek badakite egingo duten ipuina gero ikusiko dutela 4-5 urtekoen geletan, ez? Orduan gure lehenengo fasea da aukeratzea. Ipuin bakoitza bakoitzak egiko ditu 11, 12, 13 orrialde, ez? Bueno, orrialde bakoitza edo orrialde hoe guztiak banatu egiten dira, ikasle bakoitzak egin behar du irudi hori, orrialdean agertzen den irudia zuri beltzez, gero irudi hori eskuz egindakoa eskaneatu egiten dugu eta eskane hori ordenadorez koloreztatu egiten dugu. Bakoitzak nahi duen moduan edo liburuan bertan agertzen diren koloreekin. Baita ere gehigarriren bat ipini nahi baldin badute, pues gehigarri hori ere eurek sortuko dute. Hori da, irudi guztiak koloreztatuta eta hornituta egoten diranean, ja kroma fasera pasatu egiten gara. Joaten gara sotora eta gure sotoan bi horma margosturik ditugu berde kolorearekin eta hor orrialde bakoitzan dagoen esaldia eure kameraren aurrean grabatu egiten dute. Prez! Bena! Txominan, parkean nabil nire txikiarekin. Ara, gora gainean nintuen eta herria ez dut ikusi. Ah! Kaskari beberatu. Ai, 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 hau minu. Ostean, bideo edizioa da dakar. Momentuz, nik egiten ditut eta azkenean bideoa ekoiztu egiten dut igotzeko YouTubera. Txomi naiz, jolasa nabi, espatarekin, aitatxo dato. Egia esan da ez da horrela, eta guk daukagun esperientzia ikusi egin dutenean pues erraz egiten dala ohartzen dira, ez? Gero gainera ez daukazu zertan eduki beharrik kamara izugarria edo programa izugarrizko programa adibidez kroma bat egiteko. Gaur egun merkatuan dauden programa guztiek Movie Maker be bai, kroma bada kolore gama bat ordezkatzea, sin más. Ez dago beste horrelako barruan zaila izango den beste zehoz. Gurela gutxira arte, erabili dute kroma. Hori da, pantalla berde bat, handi bat, ipintzen zen, aurkezlaren atzeko partean, eta gero programarekin ordezkatu egiten zen, gama berde fosforito hori ordezkatu egiten zen, eurek nahi zuten irudiarekin edo bideoarekin, oza, izan daiteke irudi fijo bat, edo izan lehike be bideo. Ni irakasle arrunta naiz, eta bueno, nire historia eta nire bidea eduki dut hasi nintzanetik ona, ez? Eta denok, segurazki gure abia puntu dela klase magistralaren abia puntua, ez? Bueno, teknika hauek eta tresna hauek erabiltzeak eman didan aukera izan da prozeso bat edo aldaketa bat emoteko, ez da? Eta gainera lagundu egin dit batez ere argi izaten zer den pasiboa den ikaslea edo benetan konprometiturik dagoen ikasle bat justu horrelako ikastola batean. Orduan lagundu dit izugarri argi izateko eta batez ere detektatzeko noiz benetan ikasleak bereganatzen duten irudi protagonista hori, ez? Bueno, lehenengo eta behin
atera nahi edo lotu nahi ditugu teknologia hauek guztiak proiektuekin. Hori da, gero eta proiektu gehiago, ez? Ja ez bakarrik argitaletzek eskaintzen duten eredua, unitate didaktikoak eta bar eta bat. Baizik eta gu hortik irtetzea benetan gure ustez importantena dena eta hori bihurtu proiektua, ez? Orduan, ja ez dira unitate didaktikoak baizik eta proiektuak aurrera eraman behar ditugu, baina aurrera ez irakasleak, baizik eta gela eta irakasle ikasle artean. Bueno, buk, nik esango nuke erronka bi ditugula, bata, teknologia berrien erabilerari begira, epe ertainari begira, nik uste dut, lotu beharko genukela, prozesu osoa digitalizatuta eta ahozko hizkuntza alderatu badik, bestelako hizkuntzak nik erabiliko nituzke, azkenean dana da komunikazioa, eta ikasteko prozesuan komunikazioa ezinbestekoa da, hori alde batetik, baina bestea da irakasleen prestakuntza. Nik uste dut hori funtsezkoa dela, eta guk daukagun proiektuan leku handia egin diogu irakasleen prestakuntzari. Ezin zaio inori eskatu ez daukana, orduan ez badauka eta guk espero badugu formakuntza hori izatea, guk ipini behar ditugu baliabideak prestakuntza hori jaso dezan. Hau da gure sare hezkuntzako bigarren urtea, horretarako pertsona irakasle batek badauzka hainbat ordu honi ekiteko edo honekin beste guztiekin batera lan egiteko eta lanean aurrera egiteko, nik uste dut figura horrek ez lukela izan beharko pare bat urterako, baizik iraunkorra. Garrantzi izugarria ematen ari zaio administrazioaren aldetik hezkuntza digitalari, teknologia berrien erabilerari, gaur egunean programazioetan txertatu egin behar da hezkuntza digitalaren eta teknologia berrien erabilera. Eta nik uste dut horrekin batera figura iraunkor batek egon beharko lukela ikastetxetan.